Argiaren podcastak. Etxerako lanak, Mikel García Iriak ezen podcasta. Lehen urtean joaten itzen LH-era, eta nekan jornada zatitua. Eta horren hona zen, atxeden gehiago zenituela eta atxeden hartzen egizakela, klase artean. Eta urten DBH nagoela, dakat jornada jarraia, ez? Eta horren hona da, atera zaitezkela goizago, ez? Eta estraskolarrak balin baituzu, dakazula denbora gehiago ukitzeko. Eta txarra da, goizago sartzen garela, goizeko 8 bertan egon behar dugu. Eta lehen urtean behatzeak 4 gutxitan. Baina hala ere, jornada jarraian nahiago dut. Izan ere, denbora gehiago daukazu estraskolarrak ukitzeko eta atxeden gehiago hartzeko, txokolanak egiteko eta denbora gehiago daukazu. Una entzun berri duzue. Gogoratzen markagailu trukatuei buruzko podcasta? 25-0 irabazi edo galtzearen egokitasunaz? Unas berbera da. Gai honi buruz ere iritzia emateko prest zegoen. Eta aditu bati eta besteari galdezka aritzen gara, baina aurrei ere entzun beharko diegu, ezta? Dena den, unas da. Eta ikasleen artean iritzi ezberdinak aurki ditzakegu. Eskola jardun jarraitua ala zatitua? Nafarroan ikamika ez gutxi sortu du gaiak azken urteotan. Hainbat eztabaidaren ondoren, foru gobernuak erabaki zuen haur eta lehen hezkuntzako ikastetxe publiko eta kontzertatu guztiei jardun zatitua aplikatzea automatikoki. Jarraitua edo malgua nahi zuten ikastetxeek aldaketaren alde bozkatu behar zuten, bai eskola kontseiluak, bai familiek. Une hartan, jardun jarraitua zuten ikastetxe ugariren protestak protesta, gaur egun ere jarraitua dute ikastetxe gehienek. EAN eta Ipar Euskal Herrian aldiz, zatitua da orokorra haur eta lehen hezkuntzan. Baina eztabaida bizirik da, eta jardun jarraitua ezartzearen aldeko plataformak aspaldi eskatua du aldaketa. Zergatik baina? Eider, etorri mesedez eta konta iguzu ze argudiatzen duten jardun jarraituaren aldekoek. Eider, arbelera. Gatazkak gutxitu egiten dira. Besteak beste, eguerdiko tartean diskar desiente izaten direlako. Ikasleen absentismoa jaitsi egiten da. Jardun zatituan, arratsaldez batzuk ez direlako eskolara joaten. Eta horrek familiaekin egoteko, jolasteko eta beste zeneinetarako denbora berreskuratzen dute arratsaldeak liberatuta. Egun eskolan sartuta eman beharrean. Tira, jardun zatitua defendatzen dutenen arrazoiak ere entzun beharko ditugu. Berriro ere, Eider, arbelera. Jardun jarraituan ikasordu gehiegi dira segidan, behar bezalako deskantsurik gabe, berandu bazkaltzen da. Eta egoera zaugarrian dauden ikasleen kalterako da, gurasoak lanean dituzten eta zer egin handirik ez duten ikasleen kalterako. Ados, Eider, baina ez didazu askorik argitu, ze ordutegi da orduan hobea? Jose Amiama EHUko hezkuntza irakasle eta psikopedagogoari galdetu diogu. Egia esan, hobea zer denez dakigu, erantzun digu. Aldagai asko hartu behar omen dira kontuan. Adibidez, ikaslearen izaera intrabertitua ala extrabertitua den. Alegia, arreta kokatzeko eta mantentzeko zein joera duen. Testu ingurua ere importantea da dio. Ikastetxe bakoitza mundu bat da. Segun eta zein perfileko ikasleak dituen. Eta etxe eta familia bakoitzaren errealitatea zer esanik ez. Halere, ikuspegi pedagogikotik begiratuta, aukeretako baten alde busti da Amiama. Arreta mantentzeko, eta hori neurohezkuntzatik eta neurozentzetik dator, arreta mantentzeko kontiboki gero gorputza ere astindu egin behar da. Osea, gorputza beste plano baten jarri egin behar da. Hoi badakigu, flujo sanguineoa, odol fluxua handitzen dela, badakigu dopamina, serotonina, endorfinak sortzen diela, eta horregatik oso komenigarria da, plan intelektual eduki, baina baita ere, arte batzuk mugitzeko, jolasteko, hitz egiteko beste batean
berriro gure plan intelektuala, gure burmuinak ikasteko. Orduan, sentido hortan, bai, egunero momentu desberdinetan atxegaldiak egitea oso komenigarri izaten dira, eta baita ere plantamentu hontan zatitua izatea komenigarriagoa da, hor dago deskanso bat, ordu bete edo bi ordu berriro engantzatzeko beste ikasgai batzukin. Zeini galdetzen diozun, erantzuna ezberdina da. Nafarroako gobernuak antolatutako jardunaldietan, Jose Luis Bernal pedagogoak hartu zuen parte. Eta bere esanetan, ikasleen errendimenduari begira ez dago evidentzia zientifikorik ordutegi bataren edo bestearen alde egiteko. Are gehiago, jardun jarraituaren defendatzaileek ziurtatzen dute, biorritmoa errespetatzeak eskatzen duela egunak aurrera egin ahala, ekintzen erritmoa jaisten joatea eta pilatutako nekeari kasu egitea. Arratsaldea da auziaren puntu beroetako bat. Arratsaldean eskolara, eta bestela arratsaldean zer, nola eta norekin. Ami ama gogoratu du, jardun jarraituan heziketaren pisua familiak hartzen duela arratsaldetan, eta gehienetan rol hori amak hartzen duela bere gain. Jarraituaren defendatzaileentzat, familiek ardura hori hartzea seme-alabekin denbora gehiago igaro ahal izatea ona da. Hori bai, denek ez dituzte lana eta familia kontziliatzeko aukera berdinak. Ongi legoke ikasleen eta ikastetxeen ordutegia ahal den neurrian lanaldien, familien eta oro har gizartearen ordutegiekin bateratzea. Europako herrialde batzuetan adibidez, joera da lana lehenago bukatzea. Bazkal ordua labur eginda edo zuzenean jardun jarraitua eginda. Laulotzen da ISEK indizearekin. ISEK da indize sozioekonomiko eta kulturala, ez? Zer gertatzen da? Hainbat ikasleentzat estimulazio egokiak harreman aldetik, ikasketak aldetik eta bar, eskolan bertan edo institutuan bertan ematen da. Zerbestela, hoi goiz bukatuta, jongo dia edo etxea edo kalea, eta geratzen zaila askotan edo kalea, eta ez da oso motibagarria, edo internet, bere kabuz ibiltzeko. Eta hor isek eta ikastetxe batzuk isek bakua dauzkatenak etola, luzatzea hori egokiagoa da. Sentido horretan. Horren aurrean, jardun jarraituaren aldekoek zera diote. Bazkaltzera etxera joan ezin duen ikasleak eskolako jangelan geratzeko aukera izan ohi du. Eta bazkalostean, doako eskolaz kanpoko jarduerak izan ditzake ikastetxean bertan. Alegia, kontziliazio arazoi eta ikasleen arteko arrakalei erantzun ohi diela ordutegi jarraituak ere. Baina egia da, ordutegi jarraituan, aukera duen ikaslea etxera doala bazkaltzera. Eta eskolako arratsaldeko eskaintza horretara doana izan ohi dela beste aukerarik ez duena. Ikasle kopuru txikiagoa da arratsaldean geratuko dena, eta ondorioz, elkarbizitza eta kohesioa apurtzen dela diote ordutegi zatituaren aldeko familiek. Jarraia nahi zatitua, eskola denbora ongi antolatzea garrantzitsua da. Goizean freskoago gaudenean lehen esten dira ikasketa mardulenak, eta azken orduetarako uzten dira mekanikoagoak eta arinagoak direnak? Astelehenetik ostiralerako plangintzan ere kontuan hartzen dira gorputzaldia eta nekea? Ala ikasgai festaren puzlea ahal den moduan osatzen da, eta nahiko alan irakasleen ordutegiek gelaz gela ongi kuadratu dezaten bestelako irizpidei ezin helduta? Xavier Martínez soziologoari lapurtu dizkiogu ondorengo hitzak, Argiako lankide baten ahotan. Eskola denbora bihurtu dugu ikasgaien karrusel irrazionala. Hor dugu arazoa. Ordutegiak kontuan hartu behar du harrera, sartzeko une hori. Kontuan hartu behar ditu ikasleen arreta eta kontzentrazio erritmoak. Deskantsurako beharra, sozializatzekoa, ongi elikatzeko eskubidea, eskolaz kanpoko ekintzen eskaintza berazgarri bat. Zorionez, beste era batera lanean hasiak dira anemenka. Eremuka ikasgaiak batzen eta irakasle gutxiagorekin. Gaia potoloa da, baina amaitzen joan gaitezen.
Badago adar interesgarri bat ordutegi antolaketari lotuta. Esna egotea. Bai, importantea dirudi ezta, erdilo ez iristea ikasleak eskolara. Loaren aldeko aliantza mugimendua hau existitzen da, eta osasungintzaren bueltako aditu ugarik aldarrikatzen dute gutxienez goizeko 9:00 sartu behar dutela nerabeek eskolan, ez lehenago. Bestela, goizegi dela lo ordu dexente behar dituen gaztearen gorputz eta burmuinarentzat. Medikoen azalpena du gainera. Laburrean esan da, melatoninaren gaueko sekrezioa atzeratzen hasten da nerabezaroan, eta horrek eragiten du lo beranduago hartzea. Alegia, goizo eratuta ere, gazte horrek ezingo duela guri ongi etortzen zaigun ordu goiztiar horretan lo hartu. Gainera mugikorrarekin baldin badago, gehiago kostako zaio lo hartzea. Eta bai, sarri mugikorrarekin dago gauean. Horri gehitu, amaren hitzetan, extraeskolar asko dituztela, hainbatetan gehiegi, eta hoietako batzuk oso beranduegi. Azken puntua beraz, eskainiko diogu gure adituaren eskaerari. Jardun bat edo bestea, mesedez ikasleak ondolo eginda joan daitezela eskolara. Gure gaztek, emaniko dinozia den ikaslekin egiten dute, eta lo gutxi egiten dute, oso lo gutxi. Egoten dien gantzaduta mobilakin, seriek, TikTok, eta bar, eta nekatuta llegatzen dira. Eta nekatuta baldin bat zauden goizez, neurri baten berdina jarraiak edo zatitxua jartzea, eta benik uste sentido horretan bai familia espoaztu bat egin barrutela zehazteko eta kontrolatzeko aspektu batzuk, gure umek eta gure gazte batez ere lo egiten duten gauez, baina ez bakarri beraiek, adibidez, orain uste dut berriro hasi dela El Conquist programa, eta claro, El Conquist programa azten da gaueko 10:00 uste dut, eta galdera noiz bukatzen da. Eta claro, jakinda jarraitzaile asko nerabea diela eta nerabe bezala dena nahi dute hurrengo egunean horretaz hitz egin, eta bakarri familian, baizik eta igual kasuntan, igual telebistan. Jardun jarraitua ala zatitua, galdera horri tiraka, erantzun batzuk eman eta galdera berriak sortu ditugulakoan, datorren astera arte.